Utzen dira, hainizko handerre. Las pensiones mínimas de dignidad, que aquí pedimos 1.080 euros al mes, eso tenemos que conseguirlo. Bueno, Zumarran etorretxun berriz ere elkartu gara, ez ditugu zenbat lagun elkartu garen, baina 200 lagunetik gora egon gara hemen plazan, nahiko simple izaten da gure konzentrazioak, 15 minutukoa, nik uste jendea nahikoa duela, elkartzea eta ikustea zenbat gauden, eta ikustea jarraitzen dugula, posik gaude jarraitzen dugulako, gaur ere jende berria ikusi ditugu, eta hori ja pozgarria da, ez da ikusita hainbeste egun ondoren jendea jarraitzen duela, jendea gogor dagoela, ikusiko dugu, zer eskatzen dugu, beti bezala, orain presupuesto daudela, presupuestoak esaten dute presupuestoekin zerbait lortuko dela pentsioientzako eta hori, migaja batzuk dira, ogi apurrak direla, ez? Baina, zenbait lagunentzako ogi apur horiek ere ongietorriak izango dira. Baina ez dugu ahaztu behar, presupuestotan ere 0,25, zaten dela 0,25an, hor dagoela ere, eta sinatzen duena ere, kontutan ikusi behar duela, hori ere sinatzen duela. Pentsioien igoera 0,25 izango dela.